polite. Japoneko ganera gu junginen taldetxue karrera iteko esperantziaz. Zaurten barriron gu munduko kopa. Eta munduko kopa hortan sartzen da, printzipioz vertikalan asuntu esan sartzen, orduan lineako lasterketa ditzen dana sartzen da. Horren idei izan karrera iti domekan. Eta bueno, justo ondala gitxi email batzu jasotzen dozuz antolakuntzatik eta email bat zan ez lan vertikalen zirkuitoen godan eta bestien, da bat zala Japonen. Zan nuntzen eneko da gure selekzionadori, zan nuntzen behin Japonera joen da, vertikala itxemo zer, total. Ez behinera joen da, eta bueno, bale. Da izan gauziek, gu ginen, hainiketan egiten jumba ginen bost, hori da, neu bakar egin aben vertikala. Apareiki jarren, zinbaz, abertze pastan zan, eta suerte osan nire bazin nabela. Horri izan oso ondo, zegan eran emajak ginez nor jungo zan, ez ezer, dana japonesa zien, ez zeuen dana zien asiatika, neska asiatikak. Bigarren hilabena bai, zauztinetik gero, zala oso ona izan, minutu bat nuntzen goitzen, osak posik. Orden, zentu ordan, sorpresi eta posik. Hasi nintzen, ni aparabai kasualidade antzera, 2006 bueltan izango zan. Orduan honi nioen ezin bapesaunek mendiko lasterketak. Eta niko nietuek itiaben, azpeitikoa niko nietue. Eta justo nik karrera amaitu barri. Ez ustean ezer, zu menditzen da bintzeza, niketan lehen ekin zeinu, zenek atletismo ekin da belen. Animoko zan karrera batera, da zan askoikin, justo karrera. Da, egin naben, 20 kilometro ziren, akortan sufriu nabela lehelu moduen, ze ganera ergenkitzen lan entrena hau zerrein. Eta hortik gero ja, behuen Euskal Selekzioa existitzen zan. Eta zauztia emetxo ez da eskaik, animetan zan, da bale. Da munduen sartu ginen apurtza 2006. Gero bai hori, ingainu Espainiako kopie, munduko kopako karrera bat ero deketen jo 2009 zenero. Da, bueno, gero izan zan purtsu bat Espainiako kopie, gero geldi une bat egon zan 2013-tik amazazpire, amarizien eta umebi karrena bezalako. Hor geldi, baina, bueno, martxan bai, baina ez, eta hori ja probatu lan ja gogor, ja purtsua ja sartu gine barrio 2017. Horra, kortan azka, honik enekizen orduen gainan atletismoti bai, baina gero mendize hainik eta entxe esteko, zer ikusen dirik esteko, ze atletismo esan zutute ez dakit, serie batzuk emidie, rutina bat, erlojui begire beti, asfaltu, elixue, eta mendize da, gora, bera, arrize bestie, errenkizen, eta kortan zeruten ginule, da, bueno, ondo, ero, karo, 20 kilometro ziren, da, karo, janben bida bitxartien. Jate, ez okurridu jan bizanik, ero ezer. Da, bi faltan, kortanaz pajaroi eta lurrera, bi faltan, eta esorten koñetu beha, venga, bi faltan, ez da jauko. Venga, da oinezien erroinez izuz janaben, aia honitzea kortanaz da ambulantzizera. Hointza ambulantzian purtsu batea, rekupera honitzen, eta ostia, guztu eta esperientzia alde batetik, proiektu izan zalako mendizei bestie genti animazinue, baina egitea sufriu nabela lehelu moden, bori, ez dakizuleko lanen bidan. Guk azken baten, gu profesionalak ez ga izango sekule, guztu egin jago ez, behartu gani gainak guztien eta nik ez teket entrenamentorik, nik guztu eta txagur bideko hart, txagurrek hartu eta mendire joetie. Orduen, da galen gauza bat, ez dakit, ez duzu hartzen bier baten moruen, ero ez duzu hartzen karga baten moruen, ero derrigorran gauza bat. Nik urtatot hori, dizutetara. Horren, karrera bakotxa, behar dina hiru ondizek, ez dakit, Euskal Herriko karrera pilo bat dauz, oso politxe, munduko kopie. Alegintzen da bintzet, ez behitzen erlojurez, ez behitzen alegin jo hori, nun gauzen kontuten hartu, mendizen gauzela, dizutau, eta hori, aiego metara bai, aiegitan kristo bat egin normalien, baina astu barik mendizen gauzela. Askotan astu jendan gauza bada, da niko iztut ez gure asti horretik ez teket erlojurik, nikazio maravilloso barik ez dut hartzen ez denporaik, ez nivelik, ez teket pulsometrorik, ez teket ezer. Horren, ni bizio tera baten, alik eta naturalen ero, ez talako nire bierra, guztiz kontrakue, ikendo eta deporate despejetako eta ondo sentitzeko. Orduen zentzu horretan, biziun nerien izango da sanuna, gure kasuen sanuna, gainera eluten gaitule emaitza lortzera, ni pezot horretik, guztora gabizelako, eta ez da ergauzlako, ez dakit, neurosismo puntu bat bai, baina ez dakit inungo presiniorik, ez dakit inungo zeritza karrera ondo urtengo, txartu urtengo. Baina aixie motozte. Aixie zentzu horretan, ni gaur behar junaz, tortuko hartu txakurbizek eta junaz, basora. Binaz punta bat egodo, aitxikiri egodo, bajatu naz, gustora, arnazi hartu zuta, ostia, behitu aitxiki nau. Aitxikiri egodo goren bidea bai, eta bueltien beste bueltatxo bat egin, eta aiegau eta hori zazinu edo kantzaute zauz baina gustora. Kantzazinu eta aixie. Nire motuzte, askatasun egiteko nire kasuen, segiz beste batzuk bai igual entrenamentuk eta dekiez horroza hauek, ero bai dauz begire justo kompetiziñora, ero zer izo hartzen dabe.
Nire kasuen da, askatasuna egiteko nahi gurotena, zen nik asko bat entrenamentua nire buru nuke pintutzaz. Gaur gogue hori bultiteko eta injot, jai nintzen bestera batera egonan beste bulta bat. Horren motuzena da, askatasuna egiteko nire guruana, batez ben mendizia asko guztain jatelako, eta txagurruzek hartu eta aixi hartzeko. Gudekuz karrerak normalin ja, ganera umieko ginde gero hasi gainean pura martxan da ja umiekin jueten karrera eta dekuz Euskal Herrizen hartute karrera batzuk ja zikeratik, nilendik behikina esan, baina ja diferente, umiekin ja badan aldatzen da, karrera horrekuek, karrera ostekuek edan aldatzen da. Hemen dekuz, ez dakit, gu zara milora, pukora juten lehenko karrera izaten da. Karrera bera, ez da holan pasada bat, baina egoten da giru eta egoten da ni kariño hundiz jodekote karrera hori. Gero Sarako karrera bai, Saran ikena beste karrera bat iparraldien. Hori be karrera bera politiaz larrun inguruti dabil. Segama bera pasada bada. Bai jente artetik eta ez hainbeste igual ibilbidea haitik. Ibilbide politia da oso politia, azken baten zabiz mendizien altu atxartien da zera. Baina dekon xarmi segama da jentien zera. Animazioa eta batzen dalan kristo guztie animetan da zuruen pare. Ze badaz munduko kopan bada beste karrera batzuk askoz espektakular hauek ero egoten dela igual 3.000 metrora, kriston biztak, zerak, baina, karo, igual ez da inor karrera ikusten. Orduen, karrera bako txabe historiz edeko, janik Euskal Herrizen kariño honei, gehi, aloina injotoin, aloina ez da hit. Da girue, menditzen dauen giruek ero, eta herrizen bertan gero sortzen dana, eta horoko horrein Euskal Herrikoe kariño onditze da nahi, ze Euskal Herrizen kindan girue oso politxe da. Eta kanpora begire, Italian egin karrera oso politiak. Bat egin da benda aurten antzerako areieko esperantziek eta Pasturon, herri baten, igoten da 3.000 metroko mendi bat. Torri kariño baino, goguek ez oso politia izan bere egunien. Orduen, kariño hemen goei. Da bestiek gogue boleiteko badilako kriston karrerak. Bertekala kariño baino hori da nire karreria. Hanboto gordeku ganera, hanboto bertan dau, ez da hit, ni horti pastanaz ez da hit, urtien zemabider, ezken nip ez da hit, zaten. Bai alde batetik, bestetik, irulekutatik egoten daz ni, eta bajatu bai, segun nien dean. Horren, karrera hori da, etxien hau. Orduen, kariño baino da, ezke gure karreri da. Azten garrasolan da goraino, ezetzen du oso ondo. Deko beste punto bat, kariño baino puntoa gehitxoz etxien gauz, jente artien, eta gure menditxu da, azken baten gure menditxu edo denok. Bai, mantentzen dut. Azken baten, zan naben hor da, askotan zan dut. Zuz oriontzu basa edo zein arlotan, gu gaineketan, ez da, biherrien, edo beste kirol baten. Azken baten, zeteko zuen emaitzak, zure emaitzak izango die onak, txarrak onak izan, zuetzak onak izango die. Eta ganera, posi basabiz, dekozun presiño hori ez dekozun presiño horik. Orduen, abezer urtan dan. Da abezer urtan dan horretan, gorputze tranquilo due, nore bat tranquilo du eta gure barik emotozu dekozune. Orduen, zu maia bat badekozu, entzesa maia horretara. Eta da, ondo zauzulako. Esan du netze hori nik aineketi bai, baina ume biherra egiten dut, biherra murrizketea soin umiekin egoteko eta. Orduen, gero, nikuek eten ez ja nire biztoriz jakin da, entrenamentu epez, arrazoi bat da esartzien nik entrenamentu batzuk ero fijo batzuk inoaz horrez egik. Zenik ez dakit gaur egonek eolan, bizera honek bestera baten. Orduen ni bai alegintzen da, umiekin egoteko tarti hartzen. Horrek esan gure dau, gure hotela umiekin txartzien, neuk armozu emon, eskolar eruen, bazka jemek etxedakarri. Orduen, iztuztiena bizen bitxarti eskolan dozen denporan, entrenetan dut. Entrena goro, txagurrek hartu eta joen. Da hori asteruetan karrere badeku, karren arabera. Aloinan adibidez karrere goxiko behatzetan izan zen, troztal hartu bida harintxu hau. Ordu betara ine guztain jako beltziara mendiko inatire, orderdi gehitxu deku. Zazpie dalaentan, ospan bizan, umiek itxartu bide harin jau, txagorrek eta bintzan harin jau. Martzan hasi nintzen nigo goxeko zeilaren gitzitzen. Hasi martzan, txagorrek eta, buelta, barmosau, umiek itxartu, burrokan inumiek garben, ajunen bihule. Rollo guzti hori eta heltzen garen karrerara beste rollo bada. Zan umie, venga, eixu eguruzuena, lan egoten dira, Mikel nire parejiepe laguntzen dago, obviamente, ostante zinen kejoen. Eta karrera izaten da putxo bat nire denporia. Umiek bakit ondo dauzela, nire karrera sartzen daz ja, gozetan do pilo bat, zela oleinen adibidez oso ondo pasau gainoen. Guke adibidez selekzioen Euskal Selekzioen egotearen, nik munduko kopaiken bot Euskal Selekzioa zeiken dut. Orduen, kasu horretan bai, Japonera juetie, estantizie, biletie, anegotie, eskrizioa dana ordain jute edunken. Gero beste azterketa gure kabuzen biusenak, egize da,
hemen batez be Euskal Herrian, eta oin kapoti be hasi deitzen, selezinuko basa, eroen bozu emaitza on batero, bai deitutzu egon bidapena jasotzen duzu inskrizioa. Bestia, ez, noberak, ni junbior bote ez dakit, Espainialdera ez dakit nora, neuk mikonoko nire kabuz, eta neuk zertu, naiz eta gero karreri aukein dorzala, ez. Badau jente barrize, baina barrize nahi esaten ja, 30 bueltan dagoen jentie. Ez dau gazte mutietan badago moruen, mutietan ikusten da 20 urtekuek, 22kuek hasi diela, afizionau diela, ero hasi diela mendizen, neskak ez. Neska behan dutxu hau, eta alan da guzti besta, ez, ni 2017 hasi nintzenetik, zetu duaz noin geha selezinuen dauz, gehuaz dauz, bardinak, hoxe dauz. Ez da beste, ez da relebo generazionala hundirik. Baina hasi garen ez ja munduko kopa hasi gainu Japonen, munduko kopako karrerak egongo die ekainen okinguz, ostailien urrir arte. Tarteka sartuko hemengo karrera batzuk. Horren kalendarizua pultsoa dau munduko kopa horretara bideatute. Oin vertikalan suerta danez, vertikalen baten be, alein jubinaz nire kalendarizuetan nire ortegizek eta kuadretan joeteko. Eta, oin gertuen deku munduko kopako Frantzian deku karrera bat, durango asteburuen. Gero Segama gongo da, eta hortik hori, barriro Libino Italiara jongo ga. Gero neudeket beste bat Italia, baina nire kabuz nuela apurtxo bat tartekatukuz munduko kopakuek. Euskal Herrian gongo de karrera jongoan seguru. Segama ez da sartzen munduko kopa, baina Segama danez, Segama jonen bida, benen idortzala okilleran jonen biza. Eta hoxe, vertikalan apurtxo bat airien deku, zesteko ez dakigu nion joan alkun leku batzutara eta merezi dauen. Segun zelan dauen aukeri ondo ibiltzeko hor, azkenengo karra izango litzeke irailien. Iraili arte dozen karretan lehen jo baten parte hartzen da puntua zein ondo badau, azkenen arte, boize. Vertikaletan igual badeken aukera gehitxua hobeto iteko besti tamaino. Beteta deku, kalendari beteta.